Bueno, balorazioari dagokionez, ikusi besterik ez dago, hau festa zoragarria da, eta jendea bolkatu egiten da. Herrietako festak dira, herriaren identitatearen momentu gorena, eta zentzu horretan, aldarrikatzen dira festa egunean, aldarrikatzen dira historia, aldarrikatzen dira zer garen, eta ospatu nahi da elkarrekin. Eta zentzu horretan ikusten da hainbeste urte eta gero, berdintasunarena eta elkarbizitzarena aldarrikapen horriei eutsi behartzaiela, behar ditugulako ere konponbide partekatuak eta justuak. Eta hortaz, egun nagusian oraindik ere, horrelako elkarbizitza hausturak ikustea, pena handia ematen du, baina jarraituko dugu bide honetatik, eta nik uste hori merezi degula danok, eta baita Gipuzkoarrok ere horrelako egunetan gure ikur nagusiak, gure identitatearen egun nagusiak elkarrekin ospatzea hori uste merezi degula danok. Eta bidea egiteko prest gaude, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekarpena zuzen ere horixe da, errespetutik, baina elkarbizitza hori aldarrikatzea merezi degula hau elkarrekin ospatzea.